Aizu, badakizu aurren eskubidei buruzko hitzarmenean, umeok eta nerabeok ditugun eskubide guztiak agertzen direla? Bai, eta gure eskubideen protagonistak garela. Guk badakigu zeintzuk diren, eta zuk ezagutzen aldituzu? Gure familiak gu arduraz zaintzeko eskubidea dugu. Gure familiak gu abandonatu, tratu txarrak eman, esplotatu edo indarkeriaz tratatzen bagaitu, babestuak izateko eskubidea dugu. Gure familiak ezin bagaitu ondo zaindu, babestuak izateko eta beste pertsona heldu batzuek gu ahalik eta ongien zaintzeko eskubidea dugu.